Bueno. Ziur. Bueno, agian... Bai. Orduan, hori da. Kaixo kuadrilla! Kaixo. Hanek eta biok geroko kriston plana dugu. Orduan hau, egin behar dugu. Arizpeina hori gero. Bai, egia da, naia erreportaria eta gero. Minutu bat, gonbendio bat, eta gero. Gero, Kimetz Kalaskerra eta gero. Challenge-a. Eta gero, eta gonbidatua, aukeran dantza konpainia! Orain bai, hanek eta biok ditugu sarrerak, gero, silmafiara joateko. Bai. Ezin duzu utxek dut. Ez, Ariz, lasai. Baina azken urte honetan, Euskal Herriko talde asko adierazi digute, amaituko Hori direla, horrela. horietako bat, Chill Mafia da. Nik egingo nuke, chill mafia bate. Zer da hori? Ba, nire lagunekin elkartu, musika egin nahi dugunean, Modu txilean. mentalitate txila eukin nahi dute mendik aurrera. Fluitzearena teorian oso ondo dago, baina gero praktika ez da inerreza. Beste baitik ez. Ekintza batzuk aurrez aurre pentsatu behar dira, ez? Norabide bat eduki. Larregi horra maineman horrek, gero, desastrera ere emango gaitu. Ba, chill mafiari nahi kondo urten zaio. Bueno, hori ez dakigu. Gainera, taldean zailagoa da, Baina, keba, arazo asko ekin ditzakegu, denok pentsamendu chill bat izango ba. Nabari da, zuk lantaldetan ez zenula ezer egin. Hori ez da horrela, Esan beharra dago ere bai, jende asko urduri jartzen dela lantaldetan, Zu horrelako zinen fijo. Ni oso langila nintzen, Baina lasaia ez, nintzen liskarretan sartzen, bai, txil. Bueno, orduan ondo egongo zara nire talde txilia, amor. Nik egiteko lan guztia, ez da? Ikus, agian pixka bat baitzara, urduri jartzen zena, ane ez. Danok fluitualizateko beti dago bat arraunen guztiogatik. Eta ez, hori ezin da. Arrauni imar bada nik ez dut nahi orduan, Beti dago lantaldetan bat, ezer egiten ez duena, eta merito guztia eramaten duen. Sekretu bat. Ni batzutan hori izan. Ariz, oso gaizki. Batzutan. Ez begira. Nahiarekin joango gara, ea zelan moldatu diren lantaldean beraiek. Ikusi nahi? Bai, ikusi. Kaixo bikote, gaurkoan Zubietako pilotalekuan gaude Ibai Ugarte eta biok. Ongi etorri Kalaskara, Ibai. Ni esker naia, baina zer egin behar dugu, eskupilotan jolastu? Zu pilotaria zinen, ezta? Ni ez. Nola ez ez? Naia uste beste batekin konfunduti jatzela. Ugaitzekin! Ai, ama! Noiz bai, futbol zelaitik pilotalekura jauzi egin behar badu? Hori da titudia, benga goazen. Goazen? Bai, ez. Ai, bai, itxoin bestean. Bueno. Epa! Zain. Ala. Bueno, Ibai, albiortu behar dizut, grabaketan elkarrekin ez gaudenez, ni askotan naizela batera enteratzen, zu zertan zauden? Bueno, nik uste ametxen papera dela Jon fastidiatzea. Bere ustez Jonek sartzelan sartu du bere aita, ikusiko ametx berriz ere, maltzur paper horretara. Bueltatu zea, hasieran zenun berdinak. Nire espiritu. Lehenengo jarri behar duguna da bizten bat. Ugarte lehenengoa, Sillero bigarrena, eta kolore bat, claro. Ni urdina. Ni gorria. Ostras, tio, ze txarra naizen. Gogoratzen zea gure lehenengo urteko anekdotaren bat. Bikote bestela, kao, eske... Gogoratzen dut, lehenengo demoraldiko azkeneko atalean gaudela dantzatzen, eta kamarak jarraitu behar gintuen. Orduan zen horrela, baina, klaro, guk ikusi behar genuen denbora guztian hemen kamara... Orduan, hori da, kamara dago hemen, beti. Kamara beste aldera. Alde batean, eta urdinez jantzita, Sillero bigarrena. Eta beste aldean, gorriz jantzita, Ugarte lehenengoa. Oiba. Ona. Joko, na? Txapela zuria. Mila esker, boxean bezala. Bueno, eskerrik asko Ibai Kalaskara etortzeagatik. Eta zuek ez aztu, ostiralero makusin irabaziarteko laugarren denboraldiaren atal berri bat eukiko dezuela ikusgai. Bai, eta ni datorren astean saltsa gehiagorekin itzuliko naiz beti bezala. Ongi izan eta musu pila. Agur! Begiraritz. Pilotan jokatzen dutenean ere, ezinbestekoa da bi jokalarien ardura. Taldean jokatzearen gakoa konpromisoa da. Atera duzue hitz potoloa, konpromisoa. Gero ez da gutxiago entzuten den hitz bat, Zer jendak beldurra dio hitz honi. Proiektu bat aurrera ateratzeko bat, edo hobi bat, edo harreman bat, edo musika talde bat. Gakoa, konpromiso. Ni banuen garai bat, nintzela ezertara ez konprometitzen. Nahiago nolako nire gauzak nire erritmora egin. Zarragoa da, ezatea konprometituko zarela eta gero utz egitea.
horrelakoak ere egin ditute. Aretz. Baina hobetu naiz. Eta orain ze fasetan zaude. Orain, konprometitzen naiz, baina bakarrik dakidanean oso seguru aldu dala, pentsatu egiten dut baietz esan baino. Ikusten, beti ere ezin da fluidu. Ekintza batzuen aurrean, erabakiak hartu behar dira, eta ondo pentsatu. Bizke, arrazoi duzuan, Bai, berriro ere zerbait irakastera nator. Baina, nik baino hobeto, gure gaurko gomendioak erakutsiko dugu. Minutu bat, gomendio bat, aurrera. Kaixo ekipo, Andoni naiz, ibili munduan kontuko sortzailea. Gaur, neguai agurra eta udaberri sai ongi etorri xamateko errezeta errez, goxo eta divertigarri batekin nato. Cupcake txulizimo honek prestatzen erakutsiko dut. Hasteko, txokolatezko madalenak prestauko ditugu. Ontzi batian 3 arrautza irabiatu. Azukarra gehitxu. Oliba olixua eta esnia gehitxu. Ondo nahaztu ostian, irina, kakao hautza eta legambia gehitxuko jau. Nahasketian moldetan jarri eta labian sukaldatuko ditugu 200 gradotan 12-15 minutu inguruz. Bitxartian, dekoratzeko buttercreama prestauko du. Batidora baten laguntziakin gurina irabiatzen hasiko ga, eta honi, azukar glasa eta vainilla esentzia pixkat gehitxuko jau. Kolorantiak erabiliko ditugu buttercreamai tonalidade ezberdinak emateko. Manga pastelera baten laguntziakin gure madalenak dekorauko ditugu. Voila, ikusi zelako itxura ederra dauken. Nahi dozuen bezala dekorau alduzue, baina nik udaberri xaldu danez loratxo batzuk itxeko aprobetxago. Supergoxua. Aritz, anepe, on zuen txanda da. Laga imaginazioa fluitzen eta bersurtetze jatzuen. Hurrengo arte! Niri asko kostatzen zaita agurrezatea. Bai. Udalekuetan, gurasoi agurrezan behar nienean, beti negarrez bukatzen nuen. Bueno, baina objetuekin, ere, iguala zara, Bai. Diogenes pixka bat duzu? Bai, Aritz, eske pena ematen dit. Orduan, zuk musikatale bat izango bazenu, ezen nahiko inoiz amaitzea. Ez, uste dut gauzak amaitu egin behar direla, baina horrek ez du esan nahi pena ematen ez digunik. Amaierak beti datoz, batzutan ez ustean, beste batzutan erabakitakoa dira, baina guztiek tristura handia ematen dute, baina ondorengoa, hobea izaten da normalean. Egia da, gauza batzuen amaierak beste gauza askoren hasierak ekar ditzak. Guk esan dugu hasieran euskal talde asko agur esaten ari dela, orain momentutan, eta guk hemendik zorte ona opa diegu datozen gauzetarako. Hori da, agurtuko ditugu penaz, baina esperantzareko. Eta esperantza denez galtzen dugun azken gauza, nik bakizu zertan duan kristona. Zertan? Nire challengean. Ikusi nahi duzu? Ba, noski. Eta hori, ikusi nahi dute. Kaixo, kuadrilla, gaur estualdian jartzera natorkizue. 2 aukera emango dizkizue, eta 2 aukera horietatik zuek aukeratu behar duzue, zeini agurresan betirako. Ondo pentsatu, ze betirako da. Himnorekin nago. Jone, Lucia, Maria, David, Arri, eta Uxue. Presa zaudeten nirekin jolazteko. ezinbestean. Ezinbestean. Txokolatea jateari edo tortilla patata jateari agur. Txokolateari. Tortilla patata gabe ezin naiz bizi. Txokolate. Tortilla. A ber. Txokolateari sartzarako, janta gero, gozaltzeko. Dutxatzeari edo mugikorra edukitzeari. Soin. Beri ezetz. Mugikorra edukitzeari. Bai. Mugikorra. Jendea bada o ez da dutxatzen astebetetan? Egia da. Nik toki batzutara kolonian ematen dut eta desodorante. Baina, zuretzako ala? Ez, botatzeko. Jendeak usaina duenean? Bai. Jende berria ezagutzeari edo zure herrira itzultzeari. Buah, nire herria. Zure herrira ez bueltatzea. Aldiet ikusi beste leku batean. Jende berria ezagutzea. Gustatzen zait jende berria ezagutzea, baina herrira ez bueltatzea. Jende berria ezagutzen. Ni Gasteiztarra naiz eta oso Gasteizalea naiz orduan. Ni Bilbokoa naiz. Erabakiak hartzeari edo iritzia emateari. Erabakiak hartzeari. Nik hori halko banu ez egingo nuke. Bai, erabakiak hartu total. Erabakiak. Horrek esan nahi du iritziak ematea gustatzen zaizuela. Pilo bat. Ez esateari edo baietz esateari. Ez guztiari. Bai, dana baiet. Gauza asko galtzen dituzu. Baietz esaten. Ez jakin behar da esaten. Baietz esateari, azkenean, Baietz, uste dut erreztasun gehiago dugu baietz esateko, baina gero ezetz esatean gauza gehiago lortu alditugula. Ondo pasatu zue? Bai. Perfecto. Bueno, agur asko esan ditugu, baina agur esateari utzi behar diogu eta kaixo esatera joan behar gara gure gonbidatu eia. Bai, hauen konpainak 27 urte ziraundu eta oraindik geratzen zaiena. Hau, fijo dela, konpromezu handidun jendea. Bueno, hori ez dakigu Aritz. Han ezagerik eramarriazu. Ni kontrakoa. Egia da, barkatu. Kontrakoa ez da eron behar. Batzutan esan. Bai, Aritz, fijo baiet. Gonbidatuen txokoan gaude eta gaurkoan gurekin Uxue eta Ane aukeran dantza konpainiatik eskerrik asko etortzearren. Gaixo. Zer modu neskak? Ondo. Gogoakin. Oso ondo. Aukeran dantza konpainia 1987an sortu zen eta
27 urte daramatzate ikuskizunak egiten. Azkena Amama deiturikoa. Bertan, zuek zarete protagonistetako batzuk, konta iguzue nola izen da harrera, zelan estrainua, zelan guztia. Harrera oso ona izan da, jendei asko gustatu zaio, eta ikusi genuen publikoan juntzala adin guztietako jendea, hoi ez gaude bituta horta. Egia da ere Amama, naiz da ipuinak kontatu, ez da umeentzako como tal. Adin guztientzako. Adin guztientzako da. Badakigu Euskal Herriko probintzi ezberdinetako ipuinak egite dituzuela, eta ni galetu nahi dizuen, ea zuen ipuin gogokoena ze probintzitatik datorren. Guzti. Bizkaia esako genuen. Bizkaia biok? Bai, Apa, Bizkaia. Jakin daiteke ze ipuin den, ala? Dantza berez bai. Banakoa, espata dantza, nahi gustatzen oso dinamikoa, oso ikusgarria. Bai, Amama ikuskizunean badakigu erabiltzen dituzuela hainbat maskara. Txakur, azeri, nik hor jakin nahiko genuke, ea ze prozesu izan den animalia horietara hurbiltzeko. Adibidez, maskara bat behiana da, eta egon ginen behian bideoak ikusten. Zan genuen gaur txakurra, eta bertzen mugimendu etortzen zitzaigun bakoitzai, eta gero Eta txakurran egiten mundu guztia. Bai. Hau horrela da, hau horrela da, ez dago beste modurik egiteko. Bueno, neskak, orain kalera goaz, beti galdera batzuk egite zigut eta kaletik ikusi dezagun zer dakarten. Dantza taldean edo bakarka nahiago? Nik taldean. Taldean? Bai. Nik ere esango taldean, baina segun momentua. O segun dantza, o segun... Eta zenba dantzari zarete? Ia. Zortzi, bai. Zortzi, bai. Bueno, hemen di musu potolo guzti. Nik uste kalera goazela berriz beste galdera bat dut eta zuentzat. Dantza egitea gustatuko litzaidake, baina ez duela irten berik esaten dute etortuko izunerako. Nik, jendei esan egiot, Bota bezu hor. iteko, apuntatzeko, azteko, posible da ere. Esan ez da ezinezkoa, orduan... Eta bete altzaituela, pertsona. Claro. Guztia ez dela dirua, guztia ez dela... Aparte. Gainera, dantzari izateaz aparte izan zaitezke, dantza irakaslea, edo koreografa, edo badaude antzerkietan ere. Ez, jendeak jakin dezan, eta kalera joango gara iritziak eskatzen ibili garelako, ea zer nahiago duten lana taldean egin edo bakarka. Nik nahi eta azkenean taldean itia lana, buru askok bat baino gehiago pentsatzaute. Nahiago dut lanak taldeka egitea, lana banatzen delako eta uste dut dinamikoagoa delako. Nahiago dut lana bakarka izatea, taldekan liskar asko daude, estres asko. Nik ere nahiago ditut lanak taldeka egin, lan kopuru gutxiago da azken finean. Bakarka egiten dudanean gauza bat, nire aleginak handiagoak dira. Taldeka ala bakarka? Gehienek esan dute taldeka, Nik taldeka, ez da? Zuk ere? Bueno, depende ze gauzetan, ez? Urduri jartzen nintzen, azkenengo egunera arte, euren zatia bidaltzen ez dute partaideek. Zu zara urduri jartzen dut. Nik nahiago taldeka dena. Nik ere taldeka dena. Orduan zuek lantaldeetan asko laguntzen zenuten horietako ezineten, edo ezer egiten ez zuten. Normal. Eta jolasaren txanda heldu da, beraz, Kimetz etorriko da, eta gu bagoaz prestatzera. Eta gu prestatzera. Kaixo, nire kalasker maitak! Zer modu zaudete? Oso ondo. Izan da posten naiz, bani ere oso pozik. Ane eta usue ditugu, gorputza oso ondo mugitzen dakiten bidantzari. Beraz, koktel batean osagai hauek guztiak nahastu, eta zuen gorputz mugimendua eta abilezia erabiliz, nik proposatzen dizuedan figura egitea lortu beharko duzue. Errezak. Beraz, zuek pres balin bazaudete, eta etxean ere pres balin badaude, bazten jolasarekin. Abagoaz lehenengo figurarekin. Begira. Hola! Bueno, norra hasiko da lurrean. Nik ez dakiz zeba, bai, ez? Nik uste dut zuaziko ez darela lurrean, venga, sinek A ber, nik uste dut lehenengo, belaunean apoiatu behar duzuela, dantzariak zarete biak ez dagoaz izakiarik, venga. Apoiatu? Bueno, nahiko... Itxarrera Alatu zekizte, venga, bai. Venga, usu eldurrera eta nepe gora. Bueno, lortuko duzue, zen nahi izatea, ahal izatea da, moitiak. Horrela. Zen hori nahi. Hori da, eta orain, hankaltza, eta... Hortxe zaudete! Oso ondo! Bueno, eta bagoaz bigarren figurarekin. Ikusi ondo, A ber.
Besoak eta hankak altxa eta gainean eseritzea da, nahiko errez daukazu, Eserien Egia da, listoia nahiko altu dutela, aurrekoan. Bueno. Jesarri hemen, eta nik hankak amengo Horrela, izugarrizko kuadrizepsak egingo dituzu, maitia. Baina bado, aurrera eta ez duzu lortu aldatu rola. Aritzera ez gane gora. Baina, nik dekot, esto zero, esan da. Hankak hemen. Atzeu. Bai, baina hemen indarrain, Zukentzeu. Bueno, ari zarete pixkanaka, ari dira. Eta pixka gehiago, aritz. Luzatu hanka gehiago, luzatu pixka gehiago. Eta, venga, ontzat emango dugu kontuz. Bueno, laukote, binakakoak gainditu dituzue, baina orain laukotea zatozte. Hementxe daukazue figura. Bat da, bizikleta bat, motorra ezakiz iruditzen zaizuen. Han elurrera, doa, oso ondo. Eta zu... Orain falta zaigu motorraren gainean arituko dena, aritzala ane. Ninaz nahiko peso pluma. Bueno, nahiko ondo ari zarete, eta orain falta zaigu postura zailena esango nukean, Bueno, hau ez dakit bakizuen, baina Rosaliak egiten zuen bere kontzertuan, emaio zuen mugimendu pixka bat. Benetako motorra izango balitzuzela. Eta zaratak. Aizue, oso ondo, txalo zaparra da zuen txat, oso ondo egin duzu, Astean gehiago izango dugu. Agur! Agur! Bukatu da, se acabó. Zer mugu zegoen zareten, eskak? Oso ondo. Oso gustora, bai. Espero dugu bihar agujetak ez edukitza, Bueno, eta izaten baditugu gustora eukiko ditugu. Hori da, bai. Eta etzekoek gogoratu aukera dantza konpainia jarraitza zareetan, eta mama ikuskizuna ikustera joatea. Hori da. Bai, eta baita, aritz, jarraitu, anepe, kalaska, makusi, dena. Eta atorren astean bakizunen egongo garen kalaska gehiagorekin? Non. Hemen. Aio! Agur! Aio!